Eskura dituzten baliabideak baino ez dituzte eta ereitea erronka handia da hemen. Baina eredu da labia kanpesinako talde txiki hau. You have to understand the nature of your soil. Is it dead or living? Sormena, egokitzeko gaitasuna, gaztediaren ekintzaietza, euleen elkarlana, oiogintzan eta erlezaintzan berrikuntza organikoak esmatu dituzte. Ongarri eta sendagai naturalak prestatzen dituzte. Urari dagokionez, sasoiko errekan arrisko eraikuntzak egiten dituzte. Eurialdiko ura bildu, gorde eta lehortaldian baliatzeko. Our rocks have stored some water, so it's flowing. Eurek erabakitako janaria ekoizten dute, bertako hazi egokituekin. We tend to find ways in which we adapt to the environment. Filosofia berdina daukatela eta erronka berbera izanik, zazpi herrialdetako bia kanpesinako gazte ordezkariek elkarrekin eraiki nahi dute agroekologia. Hiru egunez bildu dira mahai inguruan, etorkizunaren agenda erabaki eta antolatzeko. Capitalism has shaped and influenced relations and ownership at the household level. Emakume nekazarien menderapen sistemari aurre egiteko engaiatu dira, baita gizonak ere. 100.000 etxe bakoitzak behar du izan feminismoaren abia puntua. Erregio mailako koordinazioan ere gazteak erabakiguneetan sartu dira, agroekologia bihotze zaintzinaratzeko.